Egunon guztioi, Inigo, neduzunean, hasiko gara. Egunon danori. Lehenengoa da azaroaren 26ko bilkuraren zirriborro akta onartzea, hala badagokio. El primer punto es aprobación del acta borrador de la sesión celebrada el 26 de noviembre del año en curso. Bigarrena alkatetza ebazpen berri emotea. El punto segundo es dar cuenta de las resoluciones de alcaldía. Hirugarrena da azaroaren egindako udal kontaketa akta onartzea hala badagokio. Es la aprobación, si procede, del acta de arqueo municipal a 30 de noviembre del año en curso. Laugarrena, ibilgailu historikoen edo gutxienez 25 urteko antzinatasuna duten trakzio mekaniko ibilgailuen gaineko zergaren 2024ko urriko salbuespen eskaerak onartzea hala badagokio. Aprobación, si procede, de las solicitudes de exención en el impuesto sobre vehículos de tracción mecánica de vehículos históricos o que tengan antigüedad mínima de 25 años en el mes de octubre del año en curso. Bosgarrena, etxebizitza alokatzeko. Alokabide programaren bidez lagatzen diren higiezinen, ondasun higiezinen gaineko zergaren 2024 urriko obari eskaerak onartzea hala badagokio. Aprobación, si procede, de las solicitudes de bonificación en el impuesto de bienes inmuebles, objeto de cesión a través del programa de alquiler de vivienda Alokabide en el mes de octubre del año en curso. Seigarrena, datorren urterako ekitaldirako udal aurrekontua, plantilla eta lanpostu zerrenda hasieraz onartzea hala badagokio. Aprobación inicial, si procede del presupuesto municipal y la plantilla en relación de puestos de trabajo. Bueno, irakurriko dugu, atzo ditzen duenaren arabera. Lehenik eta behin Mugaoko Bildutik udal gobernuak negoziazio prozesuan edukitako jarrera balorean jarri nahi dugu. Aldi berean argi daukagu aurrekontu hauek ez direla Bilduk amesten dituenak, baina hori jakinda saiatu izan gara azken momentura arte akordio batera heltzen eta azkenean erdibide bateko akordioa lortu dugu, abstentzioaren alde. Horren atzean egon den helburua argia izan da ugaotarren bizitzak hobetzea. Horregatik, hainbat proposamen egin ditugu azken asteetan zehar eta hainbat esparru jorratzen dituztenak. Jakinda eduki dugun maniobra tartea murritza izan dela. Hala ere, ugaotarren egunerokotasuna hobetzeko ondorengo lorpenak eskuratu ditugu. Irisgarritasun unibertsala hobetuko duten neurrien artean, zenbait udal eraikin publikoetan egokitutako mostradore tarteak edota jubilatuen etxera sartzeko arrapala hobetzea adibidez. Horrek gure nagusien eta aniztasun funtzionala duten ugaotarren egunerokotasunean hobekuntza nabariak lortuz. Ugaoko tokiko merkataritza edo dendak modernizatzeko inbertsio publikoa, gure merkatarien languneak hobetzeko asmoarekin eta hauen lanaren alde eginez. Ugaoko udalak etxebizitza hutsen mobilizaziorako eta gazte emantzipaziorako zenbait neurri martxan jartzea. Ugaon ditugun puntu beltzen soluziorako ekintzak betetzen hastea. Esan seinaleztapena, argiztapena, ahal den neurrian emakumeek jasan ditzaketen erasoak ekiditze aldera. Udal gobernuak datozen urteetara begira aurrekontuen parte hartzea sustatzeko inbertsioi lotutako diru partida bat ere, herritarren proposamenak egikaritzeko erabiltzea. Helburua argia da, ugaotarren ahotsa udal politiketan kontuan hartzea. Azkenik, 2026 urteko aurrekontu proiektuan Gernika enparantzako frontoia eraberritzeko eta egokitzeko exekuzio proiektua idazteko diru partida bat onartzea. Epe laburrean, aterpegune edo bilgunu berriztua eta modernizatua izateko. Modu anitzetan, erabili ahal izateko, hala nola, kirol eta kultura ekitaldiak egiteko. Pozik gaude, lortutako eta adostutako neurri eta konpromisoekin, aurten inbertsioetarako eduki dugun tartea oso txikia izan dela jakinda.
Nahiko genuke negoziaketa honetan lortu ez ditugun hainbat puntu ona ere ekartzea. Horien artean, udal gobernuak 2025. Urtean jarriko duen komunikaziorako estrategia berrian gure presentzia bermatzea. Horretarako aukera itxita egon da eta aurten ez da posible izan. Bestetik, Ugaoko umeentzako parke berriztu baten beharra ere gure proposamenen artean egon da eta momentuz hau ere ez da martxan jarriko. Hala ere, hau etorkizun labur batean egiteko elkarrezketak zabalik mantenduko ditugu. Azkenik Barrena kalean, Landako eta Udiarga kaleen artean trafikoa moztea eskatu dugu. Trantsizio ekosozialean horrelako urratsak ematea garrantzia handikoak direla deritzogulako. Hala ere, udal gobernua ez da prest agertu. Aurrerantzean ere horrelako egokitzapenak egiteko lanean jarraituko dugu. Finean, ez ditugu guk planteatuko genituzkeen aurrekontuak aurrera atera, baina oposizioan eta gutxiengo posizio batean egonda ez da gutxi lortu duguna. Amaitzeko, ugaotarren bizi kalitatea hobetzeko konpromisoan berresten gara. Sormen komunitarioaz baliatuz, bestelako herri eredu baten alde lanean jarraituko dugu. Herriarekin eta herriarentzat. Hori delako ugao, amesten dugun ugao. Eta Horren zuen taldea, abstentzioa hori zen. Bueno, lehenengo eta behin nik ere eskertu nahi dut, bai bi taldeen jarrera, EH Bilduren jarrera, eta baita ere, gobernu taldeen jarrera, EAJ PNV taldeko jarrera, eta uste dute hori izan bat dela bidea, datorren urteetarako. Hainbat proposamen trukak eta egon dira, eta beraz, uste dut benetako negoziazioa egon dela, eta denontzatu onuragarria izango dela, talde biontzat eta baita ere herritarrentzat eta ugamira bai zentzat orokorrean. Eta zuek esan bezala, akordioari esker, EH Bildu proposaturiko autoki komertzial laguntzeko 5.000 euroko partida bat bideratu dugu, eta baita irisgarritasuna arloan jarduketa desberdinak egiteko beste 36.000 ere, gero beste batzuk aipatu dituzu. Batzuk eragin ez dut izango aurrekontuan, baina bai konpromisoak hartu egin ditugula. Hala ere, aipatu dituzun gauza batzuk ere, horri erantzun eman nahi diet, komunikazio estrategia berrian zuen tartea eukin nahi zenuten, baina hor erabakia hartu genuen, zergatik izan genizuen. Zuek zuen espazioa baldin badukazue, gu ere EAJ moduan ere gure eukin nahiko genuke. Eta uste dugu udal aldizkarian, hori instituzionala izan behar dela, eta ez azkenean nik uste dut arriskutsuagoa izango litzatekeela bai zuek eta bai guk eukitzea gure espazio politiko. Uste dugu horretarako badagoela partida bat, udalak bideratzen duena, talde politikoentzat, eta diru hori da, izan daiteke, bakoitzaren estrategia, komunikazio estrategia edo martxan jartzeko, baina uste dugu udal aldizkariak ez duela eduki behar kutsu hori. Gero parke berriaren aipatu duzu ere bai, esan genuen, parke berria, lehenko 10.000 eurotan baloratzen zenuten, eta halako parke bat 10.000 eurorekin ez da egiten. Eta ere, komentatu genuen, gauza da parke berri bat egin alizatea, baina printzipioz dugu ikusten gaur egun non, eta ez du dauden parke guztiak, eta uste nahiko txo dauzkagu dagoan, ez dira berriztu behar gaur egun. Igual, zaguren bat apurtu alda, eta hori aldatu beharko litzateke, baina parke oso berri bat ez du leku aproposik ikusten. Esan genuen non egin alden etorkizunean, eta, zentzu horretan hitz egingo dugu aurrerantzean. Eta, azkenean ere, esaten duzue beste eredu bat, hori errespetatzen dut, baina herriarekin eta herriarentzat, guk ere uste dugu herriarekin eta herriarentzat lan egiten dugula. Beste aldetik, aurrekontua, esan dugunez akordio egongo da, eta aurrekontua hau batez onartzen ez bada ere, kontrolako botorik gabe onartuko da, eta hori berri pozgarria da.
5.881.000 euroko aurrekontua onartuko da, bai sarrerena bai gastuena, eta 2024 urtearekin alderatuta, 161.000 euro gehiago ditugu diru sarreretan, eta beraz gastuetan ere. Hortaz, 2025ko aurrekontua 2,8an igo da. Diru sarrerei dagokionez, udalkutxatik datozenak 3.974.000 eurokoak izan dira. Aurten 2024rekin alderatuta, 55.000 euro eta piku gitxiago. Eta, udalkutxaren diru sarrerak aurrekontuaren 49% suposatzen dute. Aurrekusitako diru sarrera guztietatik, 69,74 beste erakunde batzuetatik datoz, ia 100 Eusko Jaurlaritzatik eta Bizkaiko Foru Aldunditik, eta tokiko zerga eta tasetatik bildutakoa aurrekontu diru sarrera guztien 30,26 da. En cuanto al gasto, destacar el incremento que han sufrido los capítulos de personal, el cual ha aumentado en un 3,14%, 49.520 euros más que en 2024, con la subida del 3% prevista para los salarios de los y las empleados y empleadas públicas. Únicamente queda congelado el sueldo de alcaldía, y recordar que esto último ocurre por 10ª vez en los últimos 13 años. También el capítulo 2, compras de bienes corrientes y servicios, el cual se ha visto incrementado en un 7,39%, casi 248.000 euros más que el año anterior. En este último capítulo, destacar varias partidas. Se ha aumentado en 31.000 euros la partida de comunicación para informar más y mejor a la ciudadanía. Así vamos a crear un perfil institucional para redes sociales, vamos a crear canales de WhatsApp y Telegram para informar puntualmente y prácticamente en tiempo real a nuestros vecinos y vecinas, y también se van a aumentar el número de páginas de la revista municipal. Se ha aumentado en otros 30.000 euros la partida para fiestas, para dar respuesta así a la demanda de la Comisión. Se ha aumentado la partida destinada a actividades de Kulturetxea, principalmente debido a la celebración en 2025 de un mercado medieval. Se ha habilitado una partida de 10.000 euros para la redacción de un nuevo plan de igualdad, con lo que la partida de este área aumenta considerablemente. Hemos habilitado por primera vez una partida de 10.000 euros para dar cumplimiento a las necesidades que puedan derivarse de lo establecido en el decreto de cartera de servicios sociales. Se destina 25.000 euros para la reparación del suelo del parking rotatorio de Gernika-Amparancha. En cultura, además, hemos aumentado la partida de actividades socioculturales en un 14,30%. Kultura eta euskera arloetara partida ezberdinetan 700.000 euro bideratzen ditugu. Kirol arloan diru laguntzak eta inbertsioa kontuan hartu barik beste 511.000 euro eta enplegurako 53.000 euro. Gizarte arloako 370.000 euro bideratzen ditugu. Besteak beste etxez-etxeko laguntzak, gizarte larrialdietarako laguntzak, zainduz, programa, lege aholkularitza, droga mendetasunei buruzko ekintzak, adingabetzako eta familientzako arreta, gizarte zerbitzuen zorroko kanpo zerbitzuak, eta kontuan hartu behar dira, baita ere, Eusko Jaurlaritzaren alokairu programa publikoetarako bideratzen diren etxe bizitzak birgaitzeko laguntzera aurreikusitako 10.000 euroak. Aurten, murriztu egin dugu partida hau 2024an ez dugulako ezer gastatu, baina beharrezkoa izan ez gero, partida handitzeko konpromisoa hartzen du. Para la limpieza viaria, aurreko puntuan ere, esatea zuek esan duzuen moduan, adostu egin dugula, hainbat jarduketa egitea. Para la limpieza viaria, jardinería, limpieza de edificios, recogida de residuos sólidos urbanos y reparaciones varias, destinamos 1.124.000 euros. En cuanto a las subvenciones y ayudas, y dejando a un lado las del área de acción social, destinamos 132.000 euros para clubes deportivos, asociaciones culturales, asociación de comerciantes, Hugo Bono, etc. Kirolak ere merezi duen garrantzia edukiko dugu aurten. Bigarren urtez jarraian, herri krosako aurrekontua handituko da, aurtengo 9.900 eurokoa izango da, eta kiroldegiaren aurrekontua 471.000 eurokoa izango da. Ikastetxetara, inbertsioa kontuan hartu gabe, 190.000 euro bideratzen ditugu. Y en cuanto a las inversiones, está previsto que destinemos
prácticamente 360.000 euros, entre los que habría que destacar las siguientes: la instalación de cámaras de seguridad, instalación del servicio de atención al cliente, SAC, al que vamos a destinar entre diferentes actuaciones que hay que hacer 97.000 euros. Se harán diferentes actuaciones para dar un mejor servicio a la ciudadanía, un servicio más cercano, ágil y completo, ya que la idea es aumentar también el número de trámites a realizar y que incluso esos trámites que se hagan en el SAC pues libere a otros departamentos de los trámites que vienen realizando hoy día. También vamos a instalar cargadores para vehículos eléctricos, vamos a adquirir un nuevo escenario para diversas actuaciones. Vamos a insonorizar también el techo del gimnasio de la escuela. Recordad que en 2024 hemos insonorizado las paredes, pero ahora haremos el techo, y también vamos a instalar en la escuela de Leitoki megafonía. Y en cuanto al alumbrado público, pues también hemos habilitado una partida superior de 50.500 euros, con la idea de mejorar y aumentar la iluminación de las zonas de paseo como Arandia, Leitoki, el puente de Arana y Lupardo, Usila, etc. Y en este sentido hemos de recordar que en 2024 no se ha ejecutado la inversión para la adquisición de los terrenos de Goikiri, con la idea de habilitar un parque natural y una zona de paseo por problemas burocráticos, pero que lo haremos realidad en 2025 mediante una incorporación de créditos. Orduan, zuek baietz eta zuek abstentzio. Zazpigarrena da Ugo Mirabesko udalean euskararen erabilera areagotzeko plana eta hizkuntza irizpideen dokumentua 2023-2027 onartzea, hala badagokio. Aprobación si procede del Plan de Fomento de Uso del Euskera y Documento de Criterios Lingüísticos en el Ayuntamiento de Ugo Miravalles 2023-2027. Zortzigarrena, Lier Muñoz Zarraga jaunak, Juan Luis Muñoz Santa Maria jaunaren ordezkari gisa, eskatutako aldaketa onartzea, hala badagokio, Sabino Arana kaleko 5. zenbakian dauden 10 etxebizitza eta trastelekuren jabetza eta jabari osoko erregimeneko udal etxebizitza tasatuen kalifikazioa alokairu errentamendu erregimeneko udal etxebizitza tasatuen kalifikazio aldatzea. Aprobación si procede de la modificación de la calificación de vivienda, tasadas municipales en régimen de propiedad o pleno dominio, a la calificación de viviendas tasadas municipales en régimen de alquiler, arrendamiento, de 10 viviendas y trasteros citas en la calle Sabino Arana número 5, solicitada por don Lier Muñoz Zárraga en representación de don Juan Luis Muñoz Santa María. Bederatzigarrena, El Jaro eta Arandia Kirol instalazioetan zerga askoak ez diren ondare prestazio publikoen tarifan aldaketa datorren urterako egin beharreko ikaskuntza ontzi berrien obrak gauzatzeko aldian. Behinean onartzea, hala badagokio. Aprobación provisional si procede de la modificación de las tarifas de las prestaciones patrimoniales de carácter público no tributarias de las instalaciones deportivas del Jaro y Arandia durante el periodo de ejecución de las obras de nuevos vasos de aprendizaje SPA a realizar en el ejercicio 2025. Amargarrena da korrespondentziaren berri emotea. El punto 10 es el conocimiento de correspondencia. Daukagu herri kontuen Euskal Epaitegiak 2020 egin zuen azterketa, está el informe del Tribunal de Cuentas del ejercicio 2022. Berdintasune arloan badago ekintza bat, bidaia menopausian zehar autoezagutzagatik eta osamenetik abiatuta tailerra. Está el taller del área de igualdad,
que es un viaje a través de la menopausia desde el autoconocimiento y el placer. Gero dago Nerbioi Ibaizabal mankomunitateko acta, el acta de la mancomunidad del Nerbioi Ibaizabal del 21 de noviembre. Luego, aurtengo Gabonetako koloniak, el programa de colonias de Navidad del año en curso. Luego, Ostiraleko Antzerkiaren bat, el informe valorativo de las jornadas del teatro Ostiraleko Antzerkiaren bat. Gero obra txikien, ezagutzera emoten da, son las resoluciones de alcaldía de licencias de obra menores. Gizarte ekintza arloan, abenduen izapidetutako expedientean ezagutzera emoten da, expedientes tramitados en el área de acción social en este mes. Ogao Kirolak instalazioetan egiten den txostena, el informe mensual elaborado por la UTE Ogao Kirolak de las instalaciones deportivas del Jara. Eta hori da dena. Bale, esoriko osoko bilkura da, baina ez ere esan nahi duzue, ez dago erreguta baldeari, baina bueno, urtea bukatzear dago eta ondo bukatu danok urtea, aldik eta beren, eta ondo ospatu familiarekin da lagunekin. Berdin. Eskerrik asko. Urte berri on guzti. Hoxe.